Bizon, arratsaldeon da ongi etorri oian dela Euskal Etxera. Gaur, poetak mehatxaren jaialdiaren lehenengo saio bat dugu egin oian edaren, eta gurekin Josu Zabala izango dugu. Osa, Josu Landa bat dugu. Saio? Bai, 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 bai. Berari txaiman baino den, bikontu, guk hemen antolatzen ditugu ekitaldien behar nahi izan ezkero, ba, gure web hori aldean antolatu dezakezu dela, eta bestalde horitze hori txabat pasatuko dizuela da, eta gure boletina idazte dut jaso nahi ezkero, ba, zuen izan izanak eta e-maila idatzi dezakezu dela, bale? Ba, mi esker, ba, zuen guztokoa izatea zuen. Zure gutunak nire ardo nazgarri, nire bihotza jaki bakarron netarri. Inon ez naizenetik amets besterik ez, zure gorputzaz eta. Zutzudun poema, Hernándezek bere bigarren poema liburuan, bere bigarren poema liburuan argitaratu zuen, etengabeko tximista edo Rayo Princesa. Liburua argitaratu zen 1936ko urte hasieran. Eta esan daiteke bigarren liburu horrekin lortu zuela Hernándezek aintzakotzea edo aintzat poeta haundi edo aintzat errekonozitua izatea. Ordurako ja Madrilen bizi zen, bi bat urte zera mazkin Madrilen bizitzen Hernándezek, eta lagun zituen eta baita tertulietan ibiltzen zen Pablo Neruda, Vicente Aleixandre, Olako poeta horiekin. Hau itzaina. Uztarri bazkada jaio, humildua ederra baino, lepoa duia zarri. Lepoan du ustaria, tresnen moduan sortua, kolpez kolpe gogortua, pozik ez duen lurrenean, asegabeko goldea, lurraren azalago, gerraren moduz. Zurrengo poema, Olibazaleak izenekoa, Miguel Hernándezen poema batekin egindako lehen kantua izan zen. Paco Ibáñezek poema honen puska batzuk hartuta Lanuntzez Jaen sortu zuenean, 1977an argitaratu zen diskoa Parisen, Adria Pariseko irabatzen duen eta sortziko maiatz amatuaren aurreko urtean. Eta aurreko hamarkada osoan zona unikoa izan zen ikustu parenik ere segitzen duela Olibazaleak. Jaengo andaluziarro, Olibazale gorena, norrote olibadarro koratxako zituztena. Jaengo andaluziarro, jaengo andaluziarro. Etzen ez ere ez izan ez diduz ez ugazabez,
lurrisiaren derizan, izerdiz eta beharrez, urrutxarekin harreman eta planetei eskerra, oiexek zieten eman, enborroke roi ederra. Jaiti olibondo zarra, aize azpian eraso, esku sustraiak azkarra, arbola eskua jaso, jaigo andaluziarro, jaigo andaluziarro. Olibazale gorena, norrote olibadarrok edoskitu zituztena, jaigo andaluziarro, jaigo andaluziarro. Mila batzilun hogeita hamaseiko liburu hortako hirugarren poema entzungo duguna, Senar soldaduaren kantua. Behar bada, baina interpreta daiteke lotura autobiografikoa izan dezakela poemak. Kontua da, mila batzilun da, hogeita hamazazpiko martxoan, ezkondu zirela Miguel Hernández eta Josefina Martínez. Eta poema hau idatzi zuenean, gutxi gora bera, esan de kalkula daiteke, Josefina Martínez ordu zegoela. Eta poema honetan, zeina den soldadu batek, frentetik, ustezko retaguardian dagoen, edo retaguardia deitzen da horretan dagoen emazteri idazten dion gutuna, Senar soldaduaren kantu. Maitasun eta aziz, ere indizut barruna, erantzun zain hildoan, goldearen antzera, ahali luzen den omorezko jartzuna, eldu naiz, sakonera, dorre altu guinebeltz, argi begi nagusi, nire larruko emazte, bizi zurrut azkarrak, orein jaio berriak legez nigana jauzi, zure zoro gularrak. Lehen aipatu dugun aurreko liburu agriaren naize, geroztik edo eta argitaratu bitartean noski jota fuego, inoiz, akatu, fuego. Poemak idazten segitu zuen barra-barra, Miguel Hernándezek. Eta, mila batzilun hogeita hemeretzirako, beste liburu bat emana zuen argitaratzeko. Gizakia zelatari, edo elorran fetxa, izen buruarekin, bale, zauritua. Libertateen alde, ohorez gudan bizi. Libertateen alde, nire beti eskuak, haragi arbola preso, jori ditut ematen, ebakuntzetarako. Libertateen alde, ondarren ordez ditut, bihotzak gularrean, nire zainak aparrez, ospitalean barna, otoi artean sartzen, azuzenen moduan. Libertateen alde, bere figura goian, iraukatu duena, ebakuntzetarako. Gutxik lotuko diren, zulotxo horietan, biharri ipiniko, etorkizun begiak, besoan kaberriak, sortuko dira bertan, haragi ebakian. Zauriz galtzen ditudan, nire gorputz ondarrek, kimuak dituztelan, udazken bako izerdiz, zugaitz moztuan legez, sortzen zaiztik kimuak, bizi, bai naiz oraindik, bizi, bai naiz oraindik. Hemendik aurrera entzuko ditugun poemak,
entzungo ditugun urrengo biak, bukaren bezala, no? Bera bizizelarik argitaratu gabeko poemak dira. Entzungo dugun urrengoa, gerra bitartean idatzitakoa, gero, kartzelakoak eta zelima daude. Argiaren eta itzalaren seme. Gaua zara emazten, emei argiaren, indarrandieneko gautan estadioa, gau erdia ere baino aldi gorenaren itzalgune gorena, gorena bodioa, gau aireak gularrak izkizu korrokatzen, eta gorputzak nahaz, irauli euren kolpez, bikotean lausotu bateko bilakatzen oan zezorakuen, ekaitzak duen moldez, garrandi mineralen eta bulkada itunen, txuri silbak bezala piztu berri da gaua, nola putzu ardoen arima edaturen ala inguru aldu, itzalen adaragua. Lehen semea hil eta hilabete gutxira, bigarren semea. Josefina Matrasaren eta bigarren batezen bigarren semea. Ja, Josef esan nahi horre esan dut, dena hiltzen dean, orduan zagoela Josefina. Eta bigarren seme honek, hiru bat hilabete zituenean Madril erori egin zen, eta horrenbestez, gerra amaitu. Miguel Hernandezek Portugalera ihes egin zuen lehen momentuan, Huelvan barrena, baina Salazar diktadorearen poliziek Guardia Zibilaren esku utzi zuten berriz atzera, partikularen zehaztakan. Izotz ez du pobrea duzu ikula, izotz ez zure gaua nire eguna, ikulaz goxe intzidarrez, izotz ez jan eta hase, goxearen zehazkan nire nina, tipulo lezartzen zuen pitia, zure zamietan azukrez izoztuta, tipul goxeta. Bueno, ez da bukatzen aldoa, urrengoa da azkena. Eta, biurrinkeria txiki bat ere badela esan daiteke, unen itzulpena ez dagoelako liburu horretan, interneten badago, ez da liburuarekin batera. Puntua da, errezitaldia dago kontestatzen ibili nintzenean, eta bueno, diskoak berri zentzuten, eta berri batzuk eskuru nintzen, eta kantu bat tokatu nuen Donoren Sarrate berazken diskoan, mende horreneko diskoan, 2010-ekoan, egindakoa, baliatuta poema bat, orain orde kronologikoa, orain arteko poemak izan dira gutxi asko ordena kronologikoa lemanak. Orain honekin, izenburuak iradukitzen duen bezala garri zintzutzen gara gerra gari da. Espainian hildako soldadu internazionalari. Inork badu arima fronterarik dabea, munduaren adatxa kopetan barra-barra, itxasontziz mendatez zeru ertzez betea, ondarrez eta elurrez zua alako azkara, alako azkara, alako azkara,
baduari bat, fronterarik gabea, zualako azara, zualako azara. Aberriek deituta, banderen oldarrean, banderen oldarrean, banderen oldarrean, banderen oldarrean, zualako azara, fronterarik gabea, zualako azara, zualako azara. Eguzki itxasoen, zapore osoenaz, zapore osoenaz, zapore osoenaz, zualako azara, fronterarik gabea, zualako azara, fronterarik gabea.